Kaixo artistak, prezaudete zenbakiak birpasatzeko? Hamarrekoak eta batekoak? Ea ba, zeintzuk ditugu hemen? Lehenengo eta behin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, eta momentuz, 80. Gogoratzen zarete zein den azalpena euskaraz horrela zergatik esaten diren jakiteko? Orain dela pilo bat urte, atxamarrak erabiltzen zituztela gauzak zenbatzeko, eta orduan egiten zuten 10, beste 10, 20, eta ja hortik zer esaten zuten? 20 eta 10, 30, azkarago esateko. 2 aldiz 20, 40. Berriro, 2 aldiz 20, 40, eta 10 gehiago. 3 aldiz 20, 60, 60 eta 10, orduan 60 eta 10, eta 4 aldiz 20, eta 4 aldiz 20, 10 gehiagorekin, 80 eta 10. Baina, bueno, zenbaki hauek, bai, 10reko hauek, birpasatzearekin batera, agian ondo dago, gure zenbakiak tresna honetan ikustea. Eta, horretarako agian, abesti bat egingo dugu. Ea prezaudeten. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Iupi! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okay. Gogoratzen zareta bestiaz? Orduan, 20 esan dugu. 20 direlako, 2 10reko. Baina guk ere hauekin ikasi ditugu. Gogoratzen zarete? Ikusten dituzu hemen 20? Eta 20 zer dira? 2 10reko. Eta zer dauka 10reko honek? Gogoratzen zarete? Zer daukan? 10reko honek ditu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Begiratu. Osatuko dut? Eta horrela ikusiko duzue? Hala. Bai? 10. Baina kontuz. Nik normalean gelan galdera bat egiten dugunean, galdetzen dugunean, zenbat 10reko daude hemen? Eta baten batek esaten du 10, ziur zaude? 10reko daude? 10reko? 9 daude, sekretua, baina ezke 10 ez daukat. 10reko daude? Ala 10reko bat. Gertatzen dena da 10reko honek dituela 10 bateko, behitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, magia. 10. Ezta? Beraz, egin duguna bestia honekin orain,
bestearekin egingo dugu. Pling! Venga, bestia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabost, amasei, amazazpi, emezortzi, emeretzi. Osatzen dut, ezta? Emeretzi. Ok. Beraz, trukoa. Gogoratuko ditugu zenbakiak? A ber, zeintzuk dira. Hementxe daukagu 20, ezta? 20. Baina jartzen badugu 10 gehiago, 20 eta 10. Baina beste 10eko bat jartzen badugu, begiratu, 2 aldiz 20, 40. Eta beste 2 10eko, izango lirateke 3 aldiz 20, 60. Baina ja ez daukat lekurik, ama. Eta berriro, 4 aldiz 20, ja, 80, 8 10eko, ala. Eta beste bat ja, 80. Praktikatuko duzu etxean, poliki-poliki? Bai, ezta? Animo, ziur nago lortuko duzuela. Artista, gora zuek!